Pura, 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 pura. Pura, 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 uxoa. Pura, pura, pura. Pura, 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 uxoa. Pura. Etorri ba. Aitona Lazarok ekarri dizuen obi goxoa jatera. Bai, bai, Uxoa, bai, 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 bai. Ui! Ze, etorri? Pura, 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 pura. Pura. Ze, gaur izalzarete gozeala. Pura, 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 pura. Ze, etorri, pura, pura, pura. Gaur izalzarete goze. Ai, ai, ai. Mikel Minale, joa! Hori aquí! Mikel Minale! Jokala izikuan dago! Baina, jarretzen du hori aquí! Mikel Minale! Hori aquí! Aizu gaze! Utsi baldezu, pelotu aire du! Venga, bota guizu. Txa, penaltia, amaika pauso kontatu behar. Nere zirrena honekin. Ba? Haze zarata ataten ezuna, mesedez. Habai zarata ederra, zirrenarena. Denetarrako behar dira zirrenak. Ambulantziarrako, lanetik ateratzeko ordua emateko, eta futbolean. Etxeko taldearen golak ospatzeko. Eta horretan ibiltzeko. Ez, duna. Oiek ez dira zirrenak, oiek zirenak dira. Ez. Hauek, zirrenak zarratatsuak dira. Eta beste horiek, itxezoko zirrenak. Ara, gauza bat kontatuko izuet, ni bakarrik dakidana. Garai batean, itxezoko zirrenek, itxezoko karakola hartu, ta horrela egiten zuten, itxaso beste muturrian zeuden arraiei, arriskuan zeudela jakin arrasteko. Eta horregatik du sirena izena zure trastu horrek. Parkatu gazte, hau ez da inolako trastua, Aizu, sireno. Simon. Hoi, simeno. Ez ba, Simon. Zergatik eza parkean geratzen, eta ni gazte honi zartzen dizkionan bolguzitan jotzen dezu zirena. Mundu pulsia jakin dezan. One true party in the camarada!
hau da zoragarria. Played it in a saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. Drummer for the melody of a crash boom bang. The whole rhythm section was a purple gang. Eta zuek ez da zuten dantzatu behar. Neka, bueno, neka. Everybody long before the 7 said to me, Amiga mia da. I'm a 3. You were the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody knows everybody. We're dancing to the jailhouse rock. Sad sack was sitting on a block of stone. But over in the corner we Zermagazte grezte! Hauek guztiak gure herrira bizitzera etorriko balira? Ai, Solferino! Baina nola etorriko dira gure herrira bizitzera? Han ez badego etxerik! Solferino, gure herriak etxe handi bat eraikin behar genuke! Herrize kontu berberarekin hasi behar du. Bai, kontu berberarekin hasiko naiz, gure herria oso aspergarria da! Babarrun platerkada bat ematen du! Bai, Solferino. Babarruna goxuak dira, baina egunero gauza berdinak jateak aspergatzen du. Ta hoxe gertatzen zaio gure herriari. Oso politia, baina betiko laukatua bizigea, egunero kontu berdinak entzun behar. Jesus emakona. Zeiniente moza zaren, beti etxeagon, etxeabe. Zergatik ez duzu bada, zuk zegorrek zure ametxetako etxe eder hori egiten? Bai, babarronak egiten dituzun bezalaxe. Ara, ba ez daiteke txarra ez hoxe? Bai, jauna, neonek eraikiko den neure ametxetako etxea. Ai, Solferino, baina gaurrera Babarrunak zu prestatu beharko dituzu. Munduko etxerik ederrena izango da, handia. Zazpi etxe bizitza izango ditu, eta mundu guztiko jendea etorriko da bizitzera. Eta egunero gauza desberdinak gertatuko dira. Eta egunero kontu berriak entzungo ditut. Eta garaian, lorategitxo bat jarriko den. Eta han egongo naiz, berriketan arratxego. Ai, munduko etxerik ederrena izango da, Solferino! Solferino? Ez dura aldira zu? Zer? Munduko etxerik ederrena izango da. Bai, eta gu nu biziko gara. Solferino, baku, etxerik eguzkitzuenean. Gu, eguzkizaleak baikara. Ondo da, maixo. Guazen geurera. Zu zeure etxe eder hori egitea, eta ni babarrona prestatzen. Ui, ez ari da, eh? Beharra, babarrona, beharra. Primerakoa, beharra.
benetako larritasuna. Solferino, begira, bukatu den neure ametxetako etxea. Maixol, zoragarria. Zazketxe bizitza ditu denak dira, du berdinaren azpian. Solferino, begira, gure pixuari balkoia jarri dio. Anegon gonez ni, loreak zaintzen, eguzkia hartzen, uskusiatzen. Bai, baina, zer biziko da beste etxe bizitzen? Ai, Solferino, orain zure txanda da. Zu alkatea zeanez. Zure txanda iritsi da eta Domingo Gorringorekin batera bandoa jo behar zenuke. Mundu guztiak jakin dezan gure herri ederrunetan etxe bizitzak salgai daudela pentagrama enean. Ze? Pentagrama enean? Hoxe da etxearen zarbentzatu dudan izena. Zer itzen? Ai, Maixol, solete, zoragarria. Solferino, zer da erre usain hori? Nere baburruna, lapik basutan utzi dut errezetaria!
Pentagramakoa izan nahi nuke alkate. Pentagramakoa sol izena dut eta bizi naiz bigarren pisuan, ai, ai, ai. Sol izena dut eta bizi naiz bigarren pisuan. Pisu bat nahiko nuke. Bai, baina zuri zaltzea Mikel Minali. Milan taldeko, Bilabor Roma taldeko futbolari ospetsua? Bai, hoxe. Zuzea, bego dendako Juanitaren bizilagunaren emaztearen oitaren senarra. Hoxe, eta zure lenguzu ezkondu zen. Ondoko karnizeriko kamizoraren koinarra hona laguarekin taitaira jotzera bizitzera. Ara, futbolista, Ui, hau marka hau. Ai, aizu gazte, igualdia zuzir matxo bat. Eskuan. Bai, baina ez da alkat bolígraforik. Mikel Minali. Segundo, este teskuaino izkarbituko! Aizu, emango diazu. Muxo bat. Bueno, deniko igual gorkatu bezuen. Ai, animo! Muxo bat, txoria mesedez. Ala, venga. Segundo! Aurpegian ez dekinoz, garbituko! Augustia Solferinori kontatzen dio danean, ez den sinentziko Solferino! Aizu! Eta pisuarena? Pixua! Noski pixua! Nonote nuen ni burua! Zugan gazte! Zugan eukan burua! Oi, pixua! Ba, begira! Solferino dokio, bigarren pixua, bizigera, eta zuretzat izango da... Hirugarren pixua! Hirugarren pixua? Ez, hankane, kriston mila bat, Ez faltestu, nahi, pentagramenean bizi ederra data! Bai, oso ederra da, baina bat dauka igo gailuri. Igo gailuri? Ez? Orduan ez ezin den. Ara, Ez. jakin aldaiteke nola zuezerako futbolari batek ezin du. Hirugarren pixura igo. Kontatuko izu. Etorri nerekin, kontatuko izu. Bai. A ver. Siri. Singing, we will rock you. waving your banner all over the land. We will rock. Jaun Andre eta umeok, iritsi da momentua. Hemen daukagu, Bilar Borradona taldea
eta Notre Stadler ekipoa finala jolasteko. Oraintxe, astera doa, futbol partido hau. Zenba denbora iritsi egondu geha honen txaieta. Hortxe dauzkagu Mikel Minali, Milaneko jokalaria eta Merengueni taldetik etorria eta azte horako hutsa egin dute biak. Azkeneko momentutan gaude eta markagailua baina eta hortxe dago Mikel Minali xistu bizian baloiaren bila, baloia porteriaren aurrean kokatuta dago eta beste aldetikan Cristiano Ronaldo dator. Hiru bat egiten dio, zer esan nahiko ote dio, baina hortxe dago Mikel Minali konzentratuta. Bere aukera da, 5 segundu geratzen dira partida futbola bukatzeko eta hortxe dago. Oraintxe bertan emango dio, ostikoa da, baloiari eta goen, baina segertatu da. Cristiano Ronaldo plantxa sartu dio eta zer horako mina eragin dio belaunian Mikel Minali argi da garbi arbitroa ikusi hori sarterako bolira baina Rockero Sicili, Napoli, Venengo, Copa, Punti, Ventana.
Rockeroa Zintzilik nagonik lehenengo kotaiko ikilkentara mantik kanpora eta nauka bizi lekuri baina ere bizi nahi Nik gauean atera behar izan duela. Tanu, baziatik nuen, ilun beran, aizuela Mamuen, ospitalean, hiru aste, basabean izan diko. Leina, mamuelu, gari, bere. Ezagutzen ditudan auzokidekin.
Sartu egingo naiz? Bai. Sartuko? Edo bai? Sartuko naiz, Aizu, txantxetan edo baldin pasaude, Ez, tan zuz, toa eman. Aitu! Baroa, sartuko. Dana,
Maixol, irea badauka. Aizue, zer da usain hori? Hemen esan zatez ditugu jaten baborro gozo batzuen. Eta ni musika joko dut. Ba, nik tortilla jarrikoet. Nik badiko horrik gori hau zatu. Bani, zerrena jotzen erakutiko dizu. Bada, kantu hori bat eta erakutsiko dizue. Entzun, eta ikasi. Hasieratik hasteko horrela hasiko gara. Lehenengo letrak ABC, lehenengo notak do